Ospinoli bengo du jaione. Bueno, berez, Zer, guk modena, jerez ospina, bai. modenakin jarri gendun, baina, bueno, erosketak eitxeko garaian astu nintzen. Eta jerez ospinak berdin, ez? Eta hemen egin txaurre dabiltzkigu, baina baldin badituzu hortik sobratutako pinazi batzuk, oain gu berritan erabili dituzuenak, edo bestelako frutxule horren bat, edo sesamoazik, berdin. Honek edo zein frutxule horron hartzen do. Urrak, ez una. Ospin olioa egiteko, badakizu, normalean neurriak izaten dira 3 olioanak eta bat ospinana. Nik behi izango dut. Politia izaten da, nik guk, horatzen naiz, nire lehenengo jatetxean, Juantxu jatetxean, Amorebietan asko erabiltzen zen, apaintzeko nasketa hau, ez? Olioa eta modena. Bai. Ze, holan gutxi nahaztuta, emulsio bat egin gabe, geratzen ziren oliotan txantxa beltza. Begi batzu bezala. Begi hori da. Eta hori apaintzeko eta platerak eta oso politia geratzen zen. Eta hori pila bat erabiltzen genuen. Eta ez zan imer emulsionatu. Hortako oso politia zen. Gaz pixkat, Eta bueno, hor dauzkegu Eta nik kanonigoak. piperreltza. Kanonigoak ebai aukerat edozin erabilizak. Ez kanonigoan ordez errukula bat edo uraza. Urazaz da negukoa berez. ez. Eta guk aukeratu deu, kanonigoa negu-negukoa delako. Urte soi guztin ikusi ezakegu gaur egun merkatu, baina berez, neguko produktu zu baratzen imar badi madazo, negun imarra aukezo. Eta kanonigo hauek berez, antza denez, monasteriotan edo asko ematen zien, asko ekoizten zien, eta horregatik izena du Habitu kanonigo. nigurenekien, ni kanonigoa. Niok etolako liburuxka bat, bueno, esangoet, balkoietako baratza edo ez, esaten dena, Bai. oain gaur egunan beste ikusten dena, eta hor moderna. pasarte txiki bat dago, eta nola batipat Irlandako frailek eta nola mimo handiz ekoizten zituen, eta nematezela gehien kanonigoa.